Benetan beste pertsona batzuei baliabideak kentzen jarraitu nahi dizkiozue guri mesede bat egiteko? Benetan uste duzue guztiok ez garela berdinak eta pertsona batzuek beste batzuek baino eskubide gehiago merezi dituztela diru izate hutsagatik? Gu, hiri garatutako biztanleriak ez gara konturatzen ditugun errekurtsoetaz. Ez dugu estimatzen besteek ez daukaten ezta aukeraz gozatzeko. Daukaguna baloratzen ikasi behar dugu, eta zerbait lortzen dugun bakoitzean gutizia berri bat bilatzen. Munduan, 12 umetik bat esplotatu gara. Pobreziaren ondorioz lan mundura sartzen dira, kasu gehienetan ez haiek, ez da beraien familiak dute aukerarik. Gauzak aldatu nahi badituzu, zure inguruko pertsona kontzientziatu eta guztion artean mundu aldatzea lortuko dugu. Eta zu, zer estar nortzen duzu munduan?